albistegira. Gaur urtarriak 16 ditu, asteartea da, asteragoan egunak utzitzen albistegira. Geroa bai EH Bilduk eta Ahalduguk sakabanaketarekin amaitzeko espetxe politika alda dezaten eskatu dute. Marisa de Simonek adierazi du hizkuntza eskubideak bermatu behar direla, baina Nafarroako eremu bakoitzaren errealitatetik abiatuta. Bihar ezagutuko da nor izanen den UPN-ren buru 2019ko hauteskundetarako, momentuan Espartzak baino ez du iragarri bere burua aurkeztuko duela. PSN-ek Arartekoa aldatzeko eskatu du, baina ez du ez hautagairik ez irtenbiderik proposatu. Nafarroako gobernuak eta CaixaBank taldeak hitzarmena sinatu dute entitatearen 8 etxebizitzak gizarte alokairuan jartzeko. Nafarroako Unibertsitate Publikoak proiektu pilotu bat jarriko du martxan ikasleen gizentasunari aurre hartzeko. Aurre eskolara joataren garrantzia aztertuko da gaur arratsaldeko 6etan kondestable zibibosten izanen den guraso eskolako hitzaldian. Presoen eskubideen aldeko Bilboko manifestazioa izpide izan dute parlamentuan. Geroa bai EH Bilduk eta Ahalduguk sakabanaketarekin amaitzeko espetxe politika alda dezaten eskatu dute. Oposizioan iritzi desberdinak. UPNek eta PPek nabarmendu dute espetxe politikaz hitz eginen dutela eta desagertuz gero. Eta PSNek bertzalde uste du gerturatzeak hasteko banan-banan aztertu beharko direla kasu guztiak. Presoen eskubideen aldeko Bilboko manifestazioa mintzagai izan duten Nafarroako parlamentuko taldeek, presto guztien dispertsoarekin amaitu behar dela ziurtatu du Geroa Baik, ez bakarrik euskal presoen sakabanaketarekin, eta disolbatzea ezinbestekotzat jo du Koldo Martinez bozeramaileak. Horrez gain, Nafarroak kartzela kudeatzeko eskumena berreskuratu behar duelakoan dago taldea. EH Bilduko parlamentari Adolfo Araizek nabarmendu du dispertsoarekin amaitzeko ordua dela. Frantzia estatuan emandako pausuak goraipatu ditu eta hegoaldean ere mugimenduak izateko garaia dela azpimarratu du. Laukoa osatzen dutenen artean Ahalduguk ere salbuespen neurriak amaitzeko unea dela azpimarratu du giza eskubideak urratzen ari direlako. Oposizioa berriz kontran, biktimekin konprometituta dago UPN, hori du lehen konpromisoa eta hori da hain justu erantzun duena Javier Espartza eledunak presuen eskubidei buruz galdetuta. Espartzak adierazi du eta disolbatu, desagertu eta argitu gabe dauden hilketak argitu behar dituela. PPek ere ari berari eutsi dio eta lehena desarmatzea dela ziurtatu du eta disolbatu dadin eskatu dute biek. PSN-ek presoek urrats legal zenbait egin dituztela uste du eta orain gerturatze kasuak banan-banan aztertu beharko direla dio. Zerrenda bakarraren aurkako jarrera dela eta ezkerrako Marisa de Simon buruari egindako elkarrizketan adierazi du hizkuntza eskubideak bermatu behar direla, baina Nafarroako eremu bakoitzaren errealitatetik abiatuta. Zerrenda bakarraren aurkako jarrera dela eta Berria egunkarian elkarrizketa egin diote izkierda ezkerrako Marisa de Simoni. Marisa de Simonen ustetan ezinezkoa izan zen hezkuntza departamentuarekin zerrenda bakarraren gaia eztabaidatzea eta beste irtenbide bat adostea. Ikuspuntu juridikotik ere bermerik handiena bilatzen zuen izkierda ezkerrak inork auzitara jo eta lan eskaintza osoa kolokan jartzerik izan ez zezan. Eta bi azterketa egiteko aukerak berme gehiago eskaintzen duela uste dute. Berme osoarekin eta seriotasunez heldu behar zaio gaiari de Simonen esanetan. Urte eta erdi dago zerrenda bakarraren eztabaidan sakontzeko eta kontzeptuak argitzeko. Euskararen gaian Marisak nabarmendu du aztertu beharreko kontua dela euskararen ofizialtasuna eremu guztira zabaltzearena. Bere ustetan, Nafarroan hizkuntza eremu bakarra ezartzeak hainbat ondorio ditu eta izkierda ezkerra hori heltzeko prest dagoela dio, baina eskualde bakoitzaren ezaugarriak eta egoera soziolinguistikoak aintzat hartuta. Eta bihar asteazkena ezagutuko da nor izanen den UPN-ren buru 2019ko hauteskundetarako. Momentuan Espartzak baino ez du iragarri bere burua aurkeztuko duela. Urrengo urtarrilaren 28an eginen dute barne hauteskundea.
Hogeita bost urte, Nafarroako gobernuan gidaritza makila hartu ondoren 2015an galdu zuen postori UPNek. Ordutik, barne eztabaida eta bilera ugari egindakoak dira. Javier Espartzak hartu zuen Yolanda Barcinaren ondoren gotza eta ordutik gauzak ez dira bare egon alderdi erregionalistaren baitan. Asteazkenean, hau da bihar bertan, aurreikuspenek diotenaren arabera, hautagai bakarra aurkeztuko da UPN alderdiaren buru izateko. Javier Espartzak iragarri du bakarrik bere burua aurkeztuko duela. Hala, aldaketarik ez bada 2019ko hauteskundeetan Espartza bera izanen da UPNren hautagai nagusia. Politika kontuekin jarraituz, PSN kararteko aldatzeko eskatu du, baina ez du hautagairik ez irtenbideri proposatu. Gogoratu, ararteko bost urte daramatzala interinitate egoeran. Arartekoak bost urte daramatza interinitate egoeran UPNren garaitik alegia Javierren eritz arartekoak 2013an amaitu behar zuen legealdia, baina kontuan izan da parlamentuko botoen 3/5 direla beharrezkoak aldatzeko, ordutik ez da adostasunik erdi etxi karguan beste inor jartzeko, eta horren kaietara hautsak arrotu ditu PSNek. Beste ararteko bat beharrezkoa delakoan dago, baina ez du ez hautagairik ez irtenbideri proposatu. Maria Txibitek esan du bost urteren buruan instituzioak legitimitatea behar duela berrikuntzarekin iritsiko den zerbait, baina konponbideri proposatu gabe, eta hori da gainontzeko alderdiek leporatu diotena. UPNek bere aldetik laukoari egotzi dio gainontzeko taldeekin ados ez jartzea arartekoa berritzeko. Eta politika kontua kalde batera utzita aurrera jarraituko dugu bertze gizeko albisteekin. Nafarroako gobernuak eta CaixaBank taldeak hitzarmena sinatu dute entitatearen 8 etxe bizitza gizarte alokairuan jartzeko. Nafarroako gobernuak arrazoizko alokairurako 8 etxe bizitza jasoko ditu CaixaBank SA taldeko kide den Building Center SAU erakundaren eskutik. Etxe bizitza horietako 7 Iruñan eta Iruñerrian daude kokatuak eta 1 Tuteran. Hitzarmenaren arabera 6 urtez kudeatuko dituna Subinsak emandako etxe bizitza bazterketa arriskuan dauden pertsonen beharrei erantzuteko zeinei 5 urtetako alokairu kontratu eskainiko zaien. Nasubinsak hautatuko ditu errentariak babestutako etxe bizitzaren eskatzaileen zentsuaren bitartez eta egun dauden gizarte programen baitan. Etxe bizitzak alokairuen poltsera gehituko direnez, hilabeteko errentaren 80%-era arteko diru laguntzak jaso ahal izango dituzte familia errentariek. Building Center SAUk etxe bizitzak prestatu ditu azken hilabeteetan okupatzailerik eta errentaririk gabe emango dituenak eta berehala bizitzan hasteko baldintzetan. Horniduren alta emateak barne. Nasubinsak hartuko du bere gain efizientzia energetikoaren ziurtagiri egiteko ardura etxe bizitzak edukiko ez balu, eta baita etxe bizitzaren mantentze gastu arrunten ardura eta errentariei dagokien errentako obratzearen ardura ere. Miguel Laparra pozik agartu da hitzarmena sinatu izanaz eta Nafarroako gobernuak utzitako etxe bizitzako kopuru handiagotzeko duen interesa adierazi du. Eta Nafarroako Unibertsitate Publikoak bertzalde proiektu pilotu bat jarri du martxan ikasleen gizentasunari aurre hartzeko. Nafarroako Unibertsitate Publikoko Osasun Zientzien Saileko ikertzaile batzuek proiektu pilotu bat abian jarri dute Iruñerriko 2 ikastetxetan gizentasunari eta patologia kardiobaskularari aurrea hartzeko lehen hezkuntzako 4. Ikasmailako ikasleetan. Ekimeraren xedea da aztertzea intentsitate handiko bitartekako ariketa fisikoa eta nutrizio heziketa elkartzen dituen eskolako esku hartzeko programa bat gai den Noaingo San Miguel ikastetxe publikoko eta Zizur Txikiko San Fermin ikastolako adin horietako aurren osasuna hobetzeko. Proiektu piloto honetan parte hartzen duten NUPeko ikertzaileak espezialistak dira nutrizioan eta ariketa fisikoan. Proiektu horretan prestakuntza emango zaie bi ikastetxetako gorputz heziketako irakaslei, tutorei, nutrizionalistei eta erizainei aktiboki parte hartu eta lagundu dezaten. Horretaz gainera, dietetika ohiturekin eta bizimodu osasungarriekin lotutako hitzaldiak emango zaizkie aur parte hartzaileen gurasoei eta tutorei.
Ikastetxeetako aurrek matrikulazio kanpaina atez joka dagun honetan, aurre eskoletara joataren garrantzia aztertuko da gaur arratsaldeko seitan, kontestable ziriboxen, guraso eskolen itzaldian. Aurre eskolara joataren garrantzia izango da gaur urtarriaren 16a asteartean egingo den guraso eskolako saioan landuko den gaia oraingoan euskaraz. Aurre eskolako aukerak izenburupean aurre eskolako hezitzaileak hitzaldia emango du kontestable ziriboxean arratsaldeko 6etan eta sarrera librea da. Horrela Iruñeko udalak ziriboxarean ikasturteko lehen lauilekorako antolatutako guraso eskolako jardueren azken txanpa dugu hau. Bigarren hiruilekoan, otsailetik aurrera, beste hitzaldi eta ikastaro ziklo bat hasiko da. Hilabete honetako azken hitzaldiaren izenburua, El mundo emocional y cómo su gestión afecta la vida cotidiana izango da, Carmen Azparren irakasle eta psikologoaren eskutik. Urtarriaren 30ean Iturramako ziriboxean arratsaldeko 6etan azalduko du nola emozionalki trebea den pertsona batek erraz ezagutzen dituen haren emozio eta sentimenduak. Ezagutze horrek haren erabakin kalitatea hobetu dezake, baita aukerak zabaldu ere. Beste pertsona batzuen sentimenduen adierazpena jasaten lagun dezake, larrimina barne. Izan ere, emozionalki trebea den pertsona batek ikuspegi erreflexibo bat dauka bestekiko harremanaz zein bere osasuna oro har aztertzen dituenean. Horrek guztiak laguntzen dio pertsonari eguneroko bizitzako gertakariak hobe kudeatzen. Guazen orain eguraldiaren iragarpena zen ere ikustera. Lainoak gailendu dira ipar partean hegoaldean aldiz, giro argiagoa eta ateri eutsiko dio. Kantauri xurialdean noizbehinka euri apur bat egingo du. Ego mendebaldeko haizea ibiliko da, lainoak izanagatik temperatura 2-3 gradu igoko dira, azokoarekin alderatuz. Asteazkenean berriz ere okerrera egingo du aroak, zeruan lainotxo egongo da eta euria egingo du. Zenbait momentutan zaparra da botako ditu kantauri xurialdean eta gauean apurka-apurka atertzera egingo du. Goizian iparre mendebaldeko haizea zakarri biliko da kosta partean, baina arratsaldeak aurrera egiten duen enean ahulduz joango da, gauean hegoaldetik finkatu arte. Temperatura behera egingo du eta elur maila 1200-1400 metro inguruan egongo da. Urtarriak 16 gaur asteartea goazen egunak utzizkigun albisteen errepasoa egitera titularrekin. Geroa baik EH Bilduk eta Alduguk sakabanaketarekin amaitzeko espetxe politika alda dezaten eskatu dute. Marisa de Simonek adierazi du hizkuntza eskubideak bermatu behar direla, baina Nafarroako eremu bakoitzaren errealitatetik abiatuta. Bihar ezagutuko da nor izanen den UPNren buru 2019ko hauteskundetarako, momentuan Espartzak baino ez du iragarri bere burua aurkeztuko duela. PSNek Ararteko aldatzeko eskatu du, baina ez du ez hautagairik ez irtenbiderik proposatu. Nafarroako gobernuak eta CaixaBank taldeak hitzarmena sinatu dute entitatearen 8 etxebizitzak gizarte alokairuan jartzeko. Nafarroako Unibertsitate Publikoak proiektu pilotu bat jarriko du martxan ikasleen gizentasunari aurre hartzeko. Aurre eskolara joataren garrantzia aztertuko da gaur arratsaldeko 6etan kontestable ziriboxen izanen den guraso eskolako hitzaldian. Eta hoxe izan da dena gaurkoz, bertzerik ez, mi esker zuen arretagatik eta arratsalde hona izan. Bihar berriz hemen egonen gara, ordu berean eta leku berean. Errenta aitorpena. Hasi da aurrez aurre errenta aitorpena egiteko epea. Ekainaren 23ra bitartean arretarako guneetan aurkez dezakezu ala aurrez hitzordua eskatuta Nafarroako Ogasuneko bulegoetan. Orain gainera, zeure ekarpenak zehazki nora joanen diren ikus dezakezu aurrekontua.nafarroa.eus gunean sartuta. Ekarpenez eraikitako etorkizuna. Nafarroako Gobernua. Gobierno de Navarra.
Gorritxon atxedenerako sistema oberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka oberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltxoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko lau izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane loitzuneko hondartzetatik hiru ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 parzel esiak eta itzalarekin argindarra eta uraz hornitutakoak. Heldu eta umentzako bi igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel, pista, eskoa, espetaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.